Magia absolutua ez omen da existitzen eta beraz bakoitzak errealitatea irudikatzeko erabiltzen dituen kolore eta tresnen arabera, zirriborroa modu batekoa edo bestekoa izango da. Batzuk hitzez baliatzen dira haien egiak kontatzeko, kazetariak kasu, eta beste batzuek berriz irudien bidez ematen digute historiaren berri, marrazkigileek adibidez. Azken horren adibide dugu Antonio Mingote, mende erdiz prentsan egunerokotasuna bere marrazkien bidez islatu duena hain zuzen ere. Iaz, urtarrilaren 17an zehazki, Antonio Mingote ilustratzailea, grafista, idazle eta kartelgileak 80 urte bete zituen. Hori dela eta bere lagunek omenaldia egin zioten Mingote 80 urte izeneko erakusketan 50 marrazkilari inguruk egindako bineta eta karikaturak bilduz. Erakusketa kanpoan izan eta gero, orain kultur leioan dago ikusgai. 50 marrazkilariren ekarpenek barrezka jartzen dituzte kultur leioako areto honetako hormak humorez blai datozen bineta hauen bidez. Horiekin batera, bestelako disiplina batzuetako adituek Mingoteren omenez hormetan itxatxita utzi dituzten hitzak ere aurki ditzake bisitariak. Gehien bat aurkituko duzue 50 marrazkilarik egindako binetak eta karikaturak batez ere, Mingoteren omenaldi bezala. Eta gero beste aldetik beste disiplina batzuetan adituek ere dedikatu diote Mingoteri bere hitzak. Adibidez, Lázaro Carreter, Francisco Umbral eta bar. Hemen aurki ditzakegu hainbat karikatura eta artisten oso artista ezagunetakoak. Adibidez, Peridis, Idi Gorazet eta Patxi, asko daude eta gainera bere marrazkiak eta bere karikaturak, Mingoteren karikaturak oso desberdinak dira eta ez dira bakarrik umore grafikoak, baizik eta arteak beraz. Artista ezagun askoren ekarpena ikus daiteke erakusketa honetan, gehien bat prentsaren munduko pertsona askoren ekarpena. Batez ere, egunkari famatuen lan egiten dutenak, hori, El País, El Mundo, estatuko aldizkari eta egunkari garrantzitsuenetan. Beste aldetik aldizkarietan ere bai, adibidez ezaguna dena La Codorniz, El Jueves, eta bar. Ilustratzailea, grafista, idazlea, kartelgilea, gidoigilea, hainbat arlo jorratu ditu Mingotek, baina Ana Lopezek pertsona ez ezaguna dela baieztatzen du, jende askok bere eguneroko binetak irakurtzen baditu ere, oso jende gutxik dakielako nor den istorio horien atzean eskutatzen den pertsona. Mingote da pertsonai oso ezaguna da, akademikoa, marrazkilaria, kartelak egiten ditu, akademikoa izan da, oso pertsonaia humildea eta oso ezaguna. Eta bere marrazkiak oso importanteak dira, ze umore grafikoan da dekanoa, 20. mendeko dekanoa, eta gainera egunean jardunean dago. Ze egunero ABC egunkarian aurki dezakegu bere bineta. Esango nuke egunerokotasunaren historialaria dela, ze eguneroko ekintzak eta gertakizunak islatzen du bere binetan. Humorea funtsezkoa da bizitzeko, eta Mingotek hori oso ondo lortzen du. Loving strangers, loving strangers.
Une luzeko erakusketa dugu hau, izan ere Leioara heldu aurretik Valentzia eta Madrilen ere izan dute bineta hauen bidez barre egiteko aukera. Lehenengo eta behin erakusketa hau egonda Valentzian, Valentziako liburutegian, eta gero urritik abendura egonda Madrileko el Museo de la Ciudaden. Eta ona ekartzea guretzat da harro sentitzen gara, gure zentroa, Kultur Leioa, beste zentru oso ospetsuen pare-parean kokatzen da. Bai Valentzian, bai Madrilen izandako harrerari buruz galdetzean, hitz bakar batean ondo baino hobeto laburbiltzen du. Ikusgarria, bai, egunero jende asko bizitatzen, eta gainera ez bakarrik jendea, kopurua, baizik eta harrera. Adin guztietako pertsonak pasatu dira erakusketatik eta oso ondo hartu dute. Leioan espero duten harrerari buruz galdetzean, berak argi dauka. Madrilen eta Valentzian egon izan den pare-parean edo gehiago. Nik uste dut umore azokan jende asko biltzen denean jendez gainezka egongo da erakusketa gela. Hau ez da lehenengo urtea izaera honetako ekimena jartzen dutela martxan. Izan ere, urtero Leioako umore azokaren aurrekari gisa halako proposamenak egiten dituzte. Saiatzen gara beti zeharkako programak egiten, eta normalean apirila eta maiatzaren aldean beti jorratzen dugu umorea. Antzerkiaren biztatik eta gero artea bezala ere, eta hau da erakusketa hau da helburua eta umore azokaren ekintza paraleloa, baina berez da oso garrantzitsua. Gainera, egongo da jendea bakarrik ikusten duena umore azoka eta bakarrik etorriko dena erakusketa gelara. Erakusketa hau ekainaren 27 arte izango da ikusgai Kultur Leioako erakusketa aretoan. Ordutegiari dagokionez, aretoa zabalik izango da astelehenetik ostiralera goizeko 10:00-etatik arratsaldeko 8:00 arte, eta larunbat, igande eta jaiegunetan berriz, goizeko 11:00-etatik eguerdiko ordu 2:00-etara eta arratsaldeko 5:00-etatik 8:00-etara.